Foru Aldundia jakitera eman duenez, asteburu honetan, Zarautz eta Aritzeta artean dugun autobidean, A8an, errepide mozketak izango ditugu. Dakizuen bezala, bertan azken hilabeteetan, zei errailetara pasatzeko obrak burutzen ari dira, eta gauez errepide mozketa batzuk izango ditugu. Horrela, lehenengoa ostiral honetan izango da, gaueko 11etan hasi eta ordu biterdiak bitartean, Donostiako norabidean. Larun batean, ordu biterditatik 11ak bitartean, 1000 metrotako errepide zati bat bere izker errailean itxita egongo da, baita ere Donostiako norabidean. Hirugarren mozketa berriz, larun bateko 11etan hasi eta igande goizeko 3ak bitartean egingo da, eta hau ere Donostiako norabidean. Bertatik ordu horietan igarotzeko asmoa bazenuten, gomendatzen zaizue noski, N624 hartzea, hau da, ohiko errepide zaharra. Lanak atzerapenarekin badijoaz ere aurtengo udaran erabat amaituta egotea espero da, eta Oriotik Donostira bitartean, A8 autobideak 3 errail izango ditu 2 norabideetan.